pasa. Cuando estés bailando que se termina, que levantas el palo, levanta y... ¿Acabas o qué? Pues toma. Vale, como se te caiga lo recoges, ¿eh? Tienes una que mide esto. Atzerago. Vale, porque somos muchísima gente. Entonces, sin más. Gero, lantzeko 8koa da, bale? Jarraian. Jarraian, hori da. Zagubi lehenengoak, ez? Que suene bailar todos. Ongi etorri eta esker mila hurbildu zareten dantzari, musikari, begirale eta ikusle guztiei. Oberena dantza taldeak, dantzari txikien 5. jaia ospatzen du gaur. Eta edizioa borobiltzeko, Nafarroako dantzari txikien eguna antolatzeko ardura hartu dugu. Hala, eta Nafarroako dantzari txikien eguna bat. Oberena dantza taldea eta Nafarroako dantzarien biltzarra bat. Nafarroako dantzari txikien taldeak bat. Denak bat eginik gaur hemen Arrosaria. 340 dantzari inguru batu gara bestara. Gaurkoan, honako dantza taldeak batu gara. Berriozarko Ulargi, Burlatako Larratz, Orkoiengo Baiet, Barañaingo Arizti, Noaingo Arrantzeta, Otxagabiko dantzariak, Agoizko dantzariak, Zizurko Elordi, eta Iruñeko Amaiur
Iruña taldea, Mutiko alaiak, Jaso ikastola eta Oberena. Lantzeko zortzikoa, Txulalai, Baztango eskudantza, Gorularien arkudantza eta Domingillo eta Ostalerrak. Eman behar dizkiegu Iruñeko udalari eta Nafarroako gobernuari eskailena bar, esker mila parte hartzaile eta laguntzaile guztiei. Hori ere indarrak batzeko erakustaldi ederra izan baita. Guztiek puska bat emanez gauza ederrak egin baita daitezke. Orain dantzatzera, gozatu eta oso ongi pasatu. Batu dantzara!
3, 1, 2. Lerrak, erdizka lauetan. Jautzi. Erdizka. Dobla. Erdizka. Ezker eta eskuin. Ezker eta hiru. Erdizka. Erdizka. Eskuin eta ezker. Eskuin eta hiru. Erdizka. Erdizka. Lauetan erdizka. Jautzi. Erdizka. Dobla. Erdizka. Ezker eta eskuin. Ezker eta hiru. Erdizka. Erdizka. Eskuin eta ezker. Eskuin eta hiru. Erdizka. Bi urrats eta bukatu. Ni Iker naiz, Ikertu Bia, Orena dantzataldeko dantzaria, eta gaur Arrosadian bildu gara dantzari txikien bosgarren jaia ospatzeko, eta bosgarrena izanik eta pixkoa berezia izanik, barabaki dugu Nafarroako dantzari txikien eguna izatea gaurkoa, beraz elkarlanean antolatu dugu Nafarroako dantzarien biltzarrak eta Orena dantzataldeak. Horregatik jarri diogu ere batu izena edo leloa besta honi, izan delako indarrak batzeko besta bat, antolakuntzan eragile ezberdinak, bi besta batu ditugu, eta bestalde nahi genuelako beti bezala dantzari txiki guztiei dantzara batzeko deialdi hori luzatu. Orduan, oraintxe hemen Alfredo Floristan plaza hontan bildu gara 350 dantzari inguru, eta Nafarroako hainbat tokitatik etorri dira, Berriozarko Ulargi dantzataldea izan dugu, Burlatako Larratz, Orkoiengo Baietz, Barainaingo Arizti, Noaingo Ardantzeta,
Otxababiko dantzariak eta Goizko dantzariak, Zizurko Elordi eta Iruñetik Maiur, Iruña taldea, Mutiko Alaiak, Jaso ikastola eta Oberena. Orduan, oraintxe bukatu dugu ekitaldi nagusia eta orain bazkaria eginen dugu txiki guztiekin eta gero jolas batzuk eta bukatzeko dantzaldia.